urteko azken helburua, urteko azken lasterketa, supongo egun exigentea izan dela beroarekin, baina maila onarekin irabazi duzu, zemuz junda? Bai, bueno, hanka onak nituen eta hitzik gabe nago. Nola lortu duzu, bakarrik iristea? Gaur gurpilan joan naiz, Jaime Torres indarra asko zeukan eta hori aprobetxatuz gu gurpilan eta azken finean lasterketa esan zaila izan da. Mailera gogorra zen, indarrak orde bat zirean, supongo. Bai, 1 kilometrokin Olaberria igotzea hankak notatzen dira eta, bueno, azkenean bakarrik jo naiz. Azken kilometroa bakarrik? Bai, azken 3 kilometroak dena mana eta bihotzarekin. Zorionak. Eskerrik asko.